Marta, gure hondartzetan ibiltzea, zaborra jasotzen, bitartean txukun utzi eta garbitzen eta gauza horiekin jasotako, gauza guzti horiekin, bainu jantziak diseinatzen ditu. Ez da hola, Marta? Hori da. Baina emango zaio, zain dut, trataera bat edo dira botila bat eta beste bat hartu, eta hemen jarri, ez. Ez. A ber, berez nik ez ditut biltzen, bai, enpresa bate biltzen ditu, orduan nik iten ditut, behaien egunak erosi, eta nik diseinatzen ditut, bai, estampatuak, patroiak, eta gero hori bai, jositen dira, kolekzio bat. Eta zuk zure kolekzioak. Bizikletzen nagin oialak iten dira. Hori da, bai. Eta bakarrik bainu jantziak. Bainu jantziak bakarrik. Hori da. Pentsatu, bakarrik. Ze Marta dendenan sartza eromen bat da. Ezakizu ez zenbat bainu jantzi mota ditun, zenbat estampatu. Sartu eta galdu itezea horre aukeratzeko orduan. Hoi galditu nahi nizun, Marta. Euskaldunak nolakoa geha bainu jantziak erosteak orduan. Estampatua gozatzen zaizkigu, ez hainbeste, atreidoa geha, ez... Bai, trebia egia esan. Bai, Hasieran, hasi nintzanean, nik esaten nuen, ui, ama, hemen desente serioa gara, baina egia esan udarak asko permititzen du, orduan jendeak koloria nahi du, estampatu bizileak, danetikan egia esan, danetikan eramaten. Eta nola, badauden arropak okazio desberdinetarako eta baude bainu jantziak ere igual batzuk egokiagoak ondartzarako beste batzuk igeri lekura joateko. Bai, berez bai. Nik bereziki nago zentratuta ondartzako, likra eta askotan ezberdina dira, eta patroiak bai igeriketako bainu jantzitan, hori, patroi zehatzak dira. Orduan, nik berez ondartzako bainu jantzi mota bezala azkar, eta nik esango nuke igual jantziago edo, danetik handakategia esan, Eta Marta, hau da hontan, moda zitzeiten nahi gala, ze diseinu hartu du, osea, ze diseinu da, edo ze kodo... Tanga. Ari da nagusitzen. Kulero brasildarra. Asko ikustea. Bai, oixe, kulero brasildarra, zer da, erdi... Galtzi jozi, Marta, ikusiko zema kulero mota dauden. Egia esan danetik, nik beti esaten duten bezala norberak eraman behar du erosoen sentitzen danarekin, no? Eta eramaten da txiki-txikian formatikan, dela tipo brasildarra, eta kulero altuak ere. Osa, danetik. Goraino iristen direnak. Bai. Baina tendentzia urten berez zer tendentzia nik esango nuke txikira. Txikira gehiago. Bai. Goraino iristen direnak. Kulero altuak, adibidez. Gerri altukoak. Gerri altukoak. Galartza, irudikatu kulero batzuk. Gozo gora ia. Hori! Tipo vintage. Zago baliz bezala, gure amamak eta jazte zituzten horietako. Hoi baino, oain politagoak, estampatukin, sexiagoak. Estilosuak, Hoi da.